Arratsaldeon, Bilboko Guggenheim Museora etorri gara. Erakusketa berria estreinatu da gaur. Sarrera guztiak agortu dira. Arrakasta handia. Itxaron? Zer gertatzen da? Mikrofonoa, ez da bilondo. Ekarri mesedez? Hartu? Bai? Bat, bi, hiru, bat, bi. Orain bai, hartu. Mil esker. Ila ondo daukat, Olaia? Bai. Tira egin pixka bat horrela. Honela? Oraino beto? Dotore. Museoa ikusten da, ezta? Bai, planoa ondo dago. Konforme. Grabatuko dugu berriro? Bai. Ni prest, nahi duzunean. Ea ba, hiru, bi, bat. Kaixo, Guggenheim Museoan gaude, Bilbon. Erakusketa berria estreinatu da gaur. Sarrera guztiak agortu dira. Arrakasta handia. Orain bai, balio du. Oso ondo.